Uinen ildoan EHZ festivalaren 30. urteurreneko podcasta. Euskal Herria zuzenean eta Euskal Herriak zuzenean. Ipar Euskal Herriko kostalde eta barnealdeko gazteak saretzea izan zen EHZ-aren lehen helburuetako bat. Ordutik, ez dira guti izan Oksitaniatik edo Frantses estatutik etorritako festivalariak ere. Ahatik, inposaturiko mugen gainetik, Euskal Herri osoko gazteen topaleku bilakatu da EHZ azken urteetan. Gaur egun, arberatzen gauzatzen da kulture referentzien, militantzia ereduen, antolatzeko moldean eta harremanen kontrabandoa. Duela laburtekoan nintzen ni lehenengo aldiz, bengo lankidekin, eta ordutik, azkeneko festivalen arte, urtero joan gara taldetxo bat. Maite Sarasola Bilboko zenbat gara elkarteko kidea da. Gu EHZ-etara joan garela laguntzeko asmoz eta txandak egitera, eta antolakuntza lanetan laguntzera izan mogunean behintzat, eta trukean edo, abuztuan EHZ-etako gazte batzuk ere etorri direla azte nagusira guk jartzen dugun Algara konpartxan laguntzera, bai montaketa lanetan eta azte nagusia behin hasita txanda batzuk egiten ere, eta parranda pixka bat ere egin dugu. Eta horrek ere lagundu digu, gure arteko sarea edo harremana sendotzen, eta elkarri ezagutzen, eta realitate ezberdinak existitzen direla eta badaudela ikusten. Bilboko eta Ipar Euskal Herriko kulturgintzako militantean arteko harremanak arilkatu dituen pertsonetako bat da Maite. Garai batean Donostiako piratak aritu oiziren bezala, itzaleko lanean aritzen dira gaur egun zenbat gara elkarteko kideak. Festivalari ezinbertzeko ekarpena eginez. Eta guztut EHZ-ak ematen duela, eta guri eman digu, Euskal Herriko beste eragile eta beste gazte askorekin saretzeko eta elkartzeko aukera, beti dagoelako zer ikasi, zertaz hitz egin, zer kopiatu bai, eta eragile bakoitzak modu, printzipio eta forma ezberdinak dauzka, eta azkenean saretzeak badakar, elkarrengandik ikasteko eta aportatzeko, eta uztut EHZ-ak guri hori eman digula, baina Euskal Herriari ere ematen diola. Bestalde batetik uztut aibatzekoa dela, eta okerrez nabil, antolakuntzan zabiltzaten gehienak denak ez esatearren gazteak zaretela, eta uztut hori oso garrantzitsua dela, bazken finen Euskal Herriko eragiletzen ere ikusten da, batez ere gazteak ari garela edo ari direla lehen planoan, gu gara edo haiek dira gaur egungo gorputz, ahots, forma, diskurtso berri eta ezberdinen transmisore, eta azkenik, uste dut, eta ni Bilbon bizi naiz, eta Bilbon argi ikusten dut, baina uzot badela Euskal Herriko beste txoko askotan ikusten den realitate bat, herrigintzatik ez bada, ez dagoela euskaraz, kulturaz, sormenaz, parrandaz, aiziaz gozatzeko modurik, eta herrigintzak baino ez du ematen hori, eta uste dut modua proposena, bakarra ez esatearren, eragileak edo gazteok zaretzea dela. Eta azken finean, herrigintzatik kanpo kokatzea, uste dut geure buruaren kontra egitea dela, eta EHZ-ak bete-betean asmatzen du horretan. Eta uste dut oso eraginkorra dela, eta eredu bat dela, guretzako ere. Gauan EHZ hemen gira, gu hauen gira horrantzizte, bizigira, urbiltzen antzizte ipenak direnak. Badaleku, ez ziterra. Podcastaren bigarren atalean aipatu genuen bezala,
Ekaitzak eta euri erauntxiek EHZ-aren ibilbidea aldi baterako eten zuten 2017ko udan. Honen ondotik, ordea, elkartasun erauntxirako deiari erantzun zion Euskal Herriak. Musikari, antzesle edo bertsolarien ekimenez, EHZ sustengatzeko ekimenak antolatu ziren Gasteizen, Larrabetzun, Bilbon, Irisarrin, Durangon, Hendaian, Gernikan edo Isturitzen. EHZ-ak berak bertze 2 kontzertu antolatu zituen Ezpeletan eta Azparnen. Eguraldia lagun izan balitz, 2017ko festibalean jo beharko zuketen taldeekin. EHZ Festivala ezeztatua izan denetik, elkartasun deialdia entzuna izan da. Elkartasun erauntxia haundituz doa, eta horren froga arrats hontan izanen da Bilboko Bira Kulturgunean kontzertua eskainiko baitute euskal artista ezagun frangok, ala nola, Aiorak, Pitik, Jon Gurrutxagak, Keu Agirretxek edo Jogurina Borobak. Eta bertsolariak ere mobilizatzen dira EHZ Festivalaren alde. Helduden ostiralean bertso zaparrada antolatua dute Larrabetzuko gaztetxean. Amets Arzaiuz, Andoni Egaina, Sustraiko Lina, Maialen Lujanbio, Jon Maia eta bertsolari zerrenda luze bat bada egitarauan. Ordurako, sekulakoa zen EHZ-ak Euskal Herriaren luze zabalean lorturiko atxikimendua. Tamaina berekoa izan zen jaso zuen elkartasuna ere. Argi zegoen, kulturgileek eta kulturzaleek bihotzaz maite zuten 21 urteko ibilbidea zuen jaialdi autogestionatua. Sortzaile hainitzen kasuan, haien proiektua defendatzeko plaza kutiuna ere izana zen. Azken batean, Euskararen eta auzolanaren inguruan eraikitako komunitate handi bat zen orduan EHZ-a. EHZ-ak giro berezi bat doa, ere. Madi, laguntzaile gaztea. Ez da edozein tokitan atxamaitan, balore dejak ditu. Eta giro berezi bat sortzen du, beraz, sustengoa emaiteko emaia maiten du, eta, Gure herria, Euskal Herria, herri txipi badela. Ion Garmendia Txuria, kasetari eta musikari idazlea. Baina elkartasunez biziki handia den herri bat dela eta hori beti erakutsi duela eta festival egiazki berezia da. Munduan bat berezia balima da, hau da. Ni agitu nizor Xabi Dualda, hastapeneko laguntzailea. gazten artean den indar hori, eta indar hori esperantza maiten dut etorkizunean, horrek biharko kimu berri batzu sortuko ditura, eta ez ezagutu dugun EHZ, baina beste proiektu bat sortuko dela horretatik, nik ez du duda izpirik ere. Euskal musikari bezala eta euskarazko musika egiten dudalako, badakigu EHZ ze plaza den guretako. Iurgi Ekiza, Willis Drummond taldekoa. Beraz nik ala ere, baikorki gusten dut eta ezeztatu da festivala bera, nik ustea nola antolatu den eta antolatzen ari den sustengoa segituan, nahiko agitua egon naiz. Fermin Murutarekin Barcelonan da berak esate zidan. Anari kantaria. Europan 2 festival daudela era horretakoak, Berlinen bat eta EHZ eta bestea, eta horri heldu behar zaiola, eta benetan gauza handia da, bere txikian oso gauza handia da EHZ. Hemen Fermin Muguruza, beraz pena handiz hartu den erabakia, hemen pixkatze digeritzen edo onartzen. Gora EHZ! Baina komunitate horren ospakizunak badu bukaera. Igande goizean, aintzineko biegunetako bestondo edejarekin iratzartzen gara. Eta momentu horretan, zer sentitzen dugu gure gorputza festivaleko azken orenak dastatzeko prest dagoelarik. Igandeko itzordu nagusietako bat zikiroa izaten da.
Idauze mendiko garaietatik Euskal Herriko Laborantza Ganbarak antolatua, otordu oso bat jateko aukera da. Eta nola ez, baita animazioaz gozatzeko parada ere. Bertan elkartzen dira laguntzaile eta antolatzaile hoiak. Familian etorriak, 3 egunez fritak dian ondotik plater bat gozatzen duten festivalariak, baita artista batzuk ere. Plater horiek tokiko produktuekin osatuak dira beti. Festivalaren pentseetatik aski hurbil aritzen diren laborarien mozkinez. Hala izaten da gaur egun EHZ-etan zerbitzatzen den janari eta edari gehienekin ere. Maite Goienetxek ongi oroitzen du 2004an, artean festivala idauze mendintzela, erabakia hartu zuten momentua. 2004an, Laborantza Ganbara etzen sortu horredik, 2005an sortu zen, eta beraz 2004eko festivala idauze mendin, izan zen lehen aldia nun festivalaren eskaintzan eskaini ginoen ostatu berezi bat janari eta edari biologikoarekin. Duela 20 urte gauzak ez ziren oin evidenteak. Laborantza biologikoak garatzen hasi zen, Ipar Eskolegian garatzen ari zen, beste bai ble elkarteari esker, beraz produzioa onditzen zen, eskaintza onditzen zen, eta ni garai hortan administratzaile nintzen EHZ-etan, eta proposatu nuen, zergatik ez ere, gune bat eskaini festivalean, nun jendeak hautatzen alduen bioedatea, eta amentsa gauzatu zen, zeren idauzeko festivalaren antolaketa normala zen, senatokia handia, tikia, ostatua, urrentxokoa, eta bazen ostatu polita, handia, polita, ikusgarria, nun eskaini ginuen, euneko edari biologikoa, sagararnoa, garagardua, eta euneko janari biologikoa. Hori naiz lehen burgerak, eta urratx bat urrunago joan ginen, lehen burger vegetarier, eta hala. Eta nik uste dut, sumetasun osoz, baina ala ere jendeak biziki preziatu zuen. Hala, janari biologikoarekin eta tokiko mozkinekin hasirik, naturalki hartu zuten sortu berria zen Euskal Herriko Laborantza Ganbarakoek igandeko zikiroa bere gain. Euskal Herriaren alde, barore errikoiekin ari zen festivalak ezin baitzion lujari entzungo egin. Ondoko urtetik landa edo askifite, gero hori zer bilakatu da gaur egun ezagutzen dugun igandeko Laborantza Ganbararen zikiroa, bilakatu da festivaleko sukaldeak laguntzaileri eta festivalzaleeri eskaintzen duen janari kalitatea, beti bada ez da bada hori, eta gaur egun ere da janari biologikoa edo edari biologikoa garestiago da, baina uste dut garaian gaur egun bezala, olako momentuak direla ere, momentuak esplikatzeko, bezer da garesti eta ez garesti. Redu, bai, janari biologikoa agian batzutan garestia boda, baina ez du produkto kimikorik. Beraz ez du ura kutsatzen, ez du airea kutsatzen, editasun gutiago sortzen du, beraz azken finean merkeago ateratzen da. Garaian eta gaur egun bezala, badira autu individualak, autu kolektiboak da zer lehen esten duzu, nola lehen esten duzu, dugu xantza bat Ipar Eskolegian, da laborantza biologikoa garatu da, eskaintza onditu da, kasi natural egiten da gaur egun bio-jatea edo edatea. Historio gora beheratsua da Euskal Herria zuzenean festivalarena. Zabaldu eta uzkurtzen den akordeoiaren ibilbidea, laguntzaile baten ejanetan. EHZ-eta egiten dugu, eta EHZ-etak egiten gaitu. Iraganeko belaunaldien autu egokirik eta petiorik gabe, ezkinatekeen onaino helduko. EHZ-eta aldatu da eta aldatzen segidezala. Euskal Herria eta mundua aldatzen diren ber. EHZ-etan dugun implikazioa ere eraldatuz doa gure bizitzako momentuen arabera. Baina pieza bakoitza funtsezkoa da EHZ-etaren puzlean.
Guti dira belaunaldi transmititzen diren kultur proiektuak. EHZ-ak badaki zein den horren errezeta. Auzolana eta laguntzailegoa. Bukatzeak da aurtengo EHZ-a. Azken orenak gozatzeko gogobizia, egindako lanak gugan pizten duen ajotasuna, eta intzineko biegunetako zein muntaketako nostalgia nahasten dira gure baitan. Desmuntaketa baizik ez da falta aurtengo kapituruaren azken lehoak idazteko. Edo menturaz, geroaren nostalgia dugu. Ondoko ediziorako gutiago falta baita. Uinen hildoan EHZ festibalaren podcasta da. Ataluntan Maite Sarasoraren eta Maite Goienetxeren ahotsak entzun ditugu. Narrazioa Aitor Zerbie, ideia originala Irati Fernandez, Aimar López, Luma Irigoyen, Aitor Zerbie eta Ana Sarria. Artxiboak Eskoile Irratiak eta Topatu, Eskerrak Maia Muruaga eta Antxeta Irratia. Podcasta hau Jakin Fundazioaren eta Usurbilgo Udararen Joan Mari Torrealdai Bekari esker eginda. Uinen hildoan EHZ festibalaren podcasta.